baita gaur, ostirala. Agur bero ta undi bat bidali nahi diet Estatu Espainoleko eta Frantseseko errepideetan diren senide eta lagun guztiei. Zuekin gaude, zuekin eta bisitatuko dituzuen senide eta lagun guztiekin. Besarkadaik handiena denentzat. Murrizketak hezkuntzan eta osasungintzan, eta murrizketak laguntza sozialetan. Eta bitartean, 100 milioi euro abiadura handiko trena eraikitzeko. Tren hau eta bere obrak inora ez doan Zaratamoko zubia kasu PNV-ren eta PP-ren ereduaren isla dira. Geroz eta gerikoak dira proiektu honen atzean dauden interesak. Gutxi batzuen negozioa, guztion kontura. PNV-ren eta PP-ren eredua patronal handiaren patrikak betetzea da, eta hori onartezina da. Eta 5 urte hauetan, bideetan, errepidetan, gelditu dira 16 pertsona hilda. Eta 100 izan dira istripuak. Eta horrek ere baditu erantzuleak, baditu errudunak. Eta ezagutzen ditugu, eta badakigu nortzu diren. Beraz, PNV-ri dagokio, orduan egin zuen lan ura, berriz ere egitea, baina alderantzizko zentzuan. Eta egin dezala lana dispersioari amaiera emateko eta preso politikoak etzera ekartzeko. Euskara, berdintasuna, gure herriaren nortasuna, herrien arteko elkartasuna, natura, iraunkortasuna, lan baldintza duinak, gure eguneroko jardueran beti ere presente izan ditugu. Orain, lagunok, guzti hau Europan zabaltzeko unea heldu da. Posiblea da, baina horretarako ezinbestekoa da Euskal Herria Bilduren aldeko bozka guztiak pilatzea, ahalik eta gehien.